Kaixo denoi, gaur biodibertsitatea eta ingurumen ezagutzari buruz hitz egingo dugu. Nondik gato zen eta noragoa zen, bai biodibertsitatearen gaian eta bai ingurumen ezagutzaren gaian. Bueno, pixka bat sakontzen joteko puntu desberdina jorratuko ditugu hitzaldian zehar, lehenbizikoa ez gau oso originalak izango eta COVID-19-arekin sartuko gara. COVID-19-ak eta ingurumenak ze erlazio daukaten, aztertuko dugu. Bigarren puntu batean, biodibertsitatearen gainbera buruz hitz egingo dugu, zentzu askotan. Eta, ja, azkeneko puntuan, ja, sartuko gineke, ingurumen ezagutzak Euskal Herrian nolakoa dan, eta etorkizunea begira, zergaitik bultzatu beharko litzateken ingurumen ezagutza hori, ez? Tartekatuko ditugu ikerketa zientifikoak, tartekatuko ditugu esperientzia desberdinak eta datuak eta pixkanaka joango gea gaian sakontzen. Bueno, hasteko COVID-19 eta ingurumena, garbi daukaguna da apirila, maiatza inguruan itxialdian ginenean guztiok etxean, etxeko leioaren bestaldetikan sortu zala holako hausnarketa bat, ez? Ingurumenari buruz. Natura gertuago geinula, natura gerturatzen aizala hiri eta herrietara, eta bueno, izan zen horlako gizarte mailako hausnarketa bat naturari buruzkoa, egia ordea gero itxialdia bukatu eta kontuak aldatu egin ziala. Orduan, gizarte mailan, ez dugu esango modu orokorrean, baino bai esan daiteke beste gai batzuk hartu zutela lehentasuna, gai politikoek askota, baino bai ekonomikoek eta osasun gaiek. Orduan, esan dezakeguna da, COVID-19-aren kontuarekin sortu diala bi adar desberdin gizarte mailan. Adar batek esaten diguna ez dala natura hitz egiteko garaia, momentu honetan. Eta badago ordea beste adar bat esaten duna, bai, orain da natura hitz egiteko garaia. Orduan, jorratuko ditugun lehenbiziko puntuak hoiek izango dira. Goazen, lehenik eta behin Europar Batasunak egindako txosten edo Eurobarometro izeneko hortako datuak ikustea. Grafika bat ikusiko duzue pantailan eta bertan ikusiko duzue, hau da, uda honetan, 2020ko udan egindako Eurobarometroa, inkesta bat da, eta bertan egiten dituna da, konparatzen ditu, batetik aurreko urteko 2019ko udazkeneko datuak eta urtengoak. Zein da aldea ingurumenari dagokiolarik? Bueno, oso nabarmena da, 2019an klima aldaketaren kontua, COVID-a iritsi aurretik, klima aldaketaren kontua pilpilean zegonean, ingurumena eta klima aldaketa Europar Batasuneko gizartearentzat edo herritarrentzat bigarren mailako gaia zen. Hau da, barkatu, bigarren gaia zen garrantzitsuenen artean, esango genuke. Bai? Ze pasa da COVID-aren etorrerarekin? Bueno, ba, herritarrei galdetuta, oraintxe bertan, bi gai hartu beharko balituzkete garrantzitsuen moduan, zeintzuk hartuko lituzketen galdetuta, erantzuna izan da, ingurumena bosgarren puntura jetxi dela. Alegia, ekonomiak garrantzi gehiago dauka, osasunak garrantzi gehiago dauka, immigrazioak ere garrantzi gehiago dauka, eta esan bezala ingurumena pasa da, bigarren puntutik bosgarrenera. Herritarren iritzia hori da, baina horrek hausnarketa bat egitera bultzatzen digu eta galdera bat botako du daidera pixka bat jendeak pentsa ezan ere. Benetan ingurumenak ez dauka garrantzirik momentu honetan? Ingurumenak loturarik ez dauka ekonomia eta osasunarekin? Askotan pentsatzen dugu ingurumena gai independente bat dela, ez dut esango orokorrean, baino bai askotan hartzen dela zerbait politia, zerbait ederra izango azan bezala, umei erakusteko askotan, eta ez dugu lotzen osasunarekin edo ekonomiarekin edukiezakeen lotura horrekin, ez? Ordea, garbi dagoena da, eta ikerketek hala esaten digute, ingurumenak, osasunak eta ekonomiak lotura garbia daukatela, eta COVID-ak berak erakutsi digu. Argiak berak ateratako erreportaje batean, esaten zigun, biodibertsitatea murrizteak pandemia berriak sortzen laguntzen duela, bai? Eta erreportaje hori oinarrituta zegoen ikerketa zientifikoetan. Alegia, biodibertsitatearen galerak etorkizunean pandemia gehiago sortzea ekarriko duela. Horrek zer esan nahi du? Garbi dagoena da, biodibertsitatea kontuan hartzen ez badugu, gure osasunean eta gure ekonomian guztiz eragingo duela. Ingurumenak, osasunak eta ekonomiak
lotura bat dute eta ezin ditugu bereiztu. Eta ikerketek ere hori esaten dute. Baina zer pasatzen da? Zer pasatzen da biodibertsitatearekin? Bueno, ikusten duzue beste grafika bat, kasu honetan kolore berdez eta marroiez adierazten den grafika bat da, bai? Eta bertan adierazten dena da biodibertsitatea eta klima kontzeptuak zenbat artikulutan atera didan Estatu Batuetan, Kanadan eta Erresuma Batuan. Grafika horretan ikusiko duzue bi kontzeptuak, bai klima aldaketa eta bai biodibertsitatea garai beretsuan hasi ziala, 1980 inguruan. Ordea, biodibertsitateari buruzko artikulu kopurua beti mantendu da nahiko baju. Klima aldaketaren akordea pixkanaka gora egin du. Zer esan nahi du horrek? Bi kontzeptuak nahiko kontzeptu abstraktuak izan da ere, batek askoz inpaktua handiagoa izan du gizartean besteak baino. Biodibertsitatea beti mantendu da bigarren maila batean. Ordea, klima aldaketak izugarrizko inpaktua izan du gizartean. Eta hori ikusten da hainbat erreportajetan eta artikulu kopuruan. Klima aldaketa eta biodibertsitatea bakoitzari ematen zaion ez garrantzia bakarrik, ematen zaion zabalkundearen arabera edota mezua emateko moduaren arabera, hori gizartean barneatu egiten da. Eta ikerketek esaten dute insistitu beharra dagola kontzeptu batzuetan gizartean barneratzeko. Noski horrek eragina ez da bakarrik prentsak zabaltzen duenarena, eragin soziopolitikoak daude, eraginak daude ere gizartearen interesarenak, eta bar. Baina dudarik ez dago, eta klima aldaketa eta biodibertsitatearen erreportaje edo artikulu kopurua ikusita, dudarik ez dago, bietako bati askoz garrantzi gehiago eman zaiola, besteari baino. Ordea, biodibertsitatea gizartean kontzeptu bezala ez sartzeak, etorkizunean ere eragina eduki dezake. Izan ere, klima aldaketa denok ezagutzen dugu, edo ia denok, naiz eta ez genuken jakingo oso ondo definitzen, eta biodibertsitatea hitz egiten dugunean, esaten dugu, zerbait abstraktoa da, ez duke jakingo nola definitu, baina askoz gutxiago ezagutzen da. Bai? Ikerketek zer esaten dute? Ba, gero eta gehiago lantzen badugu biodibertsitatea, orduan eta gehiago barneratzen dela kontzeptua. Alegia, garrantzi asko dute mezuek, nola ematen dan eta zabalkundeak. Biodibertsitateari buruzko mezu argiak zabaldu behar dira, eta gainera zabaldu behar dira behin eta berriz gizartean barneratu daitezen. Gero gizartea izango da, kontrako bidean, mezuak interes hartzen badu, bai prentsari eta bai politikoei eskatuko dietenak gai hori lantzeko. Baina biodibertsitateari buruz hitz egiten ari ganean, esate genuen, pixkat abstraktua izan daitekeela, zertaz ari gara hitz egiten azkenean. Ez? Bueno, biodibertsitateari buruz hitz egiten ari garenean, hitz egiten dugu planetan dauden espeziei buruz, bertan dauden ekosistemei buruz, eta genei buruz. Eta hoien aldaerei buruz hitz egiten ari gara. Pixka bat modu erresagoan edo definitzeko, fauna, flora eta beraien bizitokiak. Modu asko simpleagoan esan da, baina erresago egiteko ulertzeko. Bai? Orduan, biodibertsitate kontzeptuan sartzen gara, fauna, flora, bizitokiak eta bar. Biodibertsitatea buruz ari gara, ze garrantzi eduki dezake biodibertsitateak? Zergatik aipatu biodibertsitateak pandemiaren kontrako neurria izan daitekela, zergatik horrenbesteko garrantzi? Bueno, pandemiaren kontrako neurri bat izan daiteke biodibertsitate galerarekin ez jarraitzea, baina era berean biodibertsitateak gizakiaren ongizaterako ezinbesteko arma segitzen du izaten. Bai? Zerbitzu ekosistemikoak ematen du biodibertsitateak. Zer dira zerbitzu ekosistemikoak? Zerbitzu ekosistemikoak dira gizakiaren bizitzarako, gizakiaren ongizaterako biodibertsitateak ematen dizkigun zerbitzuak. Izan elikagaiak, izan ura, oksigenoa bizitzeko, edota hondakin toksikoen neutralizazioa,
osasuna bera eta itxialdia. Biodibertsitateak emate dizkigu zerbitzu batzuk ezinbestekoak zaizkigunak bizitzeko. Ze pasatzen da gaur egun? Ba, gizarte gero eta hiritartuago batean, pentsa, ba, ume gaur egungo ume batzuek, ez, umeek, kasu gehienetan, denek ez esango, baina kasu askotan bai, ez dutela ikusten beraien elikagaia ere nundi datorren. Edo eta beraien etxera datozen baliabide horiek, edo ez dutela ikusten nundi datozen. Erosi egiten ditugu. Baina horien jatorria askotan ingurumenetik dator. Alegia, ez dugu lotzen, ingurumenak ematen dizkigun zerbitzuak, ez ditugu lotzen, benetan, behaiek daukaten jatorriarekin. Horrek zer esan nahi du? Ba, askotan ez dugula lotzen ingurumenak ematen digun zerbitzu hori. Beti horrela izan da? Ez. Euskal Herrian hamarkada batzuk atzera egingo banu, edo mende batzuk atzera, kontua aldatu egingo litzateke. Ikerketak gutziko ditugu eta barneatuko gara, pixkanaka, urrengo irudiarekin, duela hamarkada batzutako euskal gizartean. Irudian ikusiko dezuena mapa bat da. Eskuz marraztutako mapa bat. Mapa hori, 80. hamarkadan, Maximo Sagarzazu izeneko Hondarribitar batek marraztu zuen. Zer dauka berezia mapa horrek eta zer lotura dauka zerbitzu ekosistemekin eta ingurumenarekin? Bueno, arreta jartzen badezue, ikusiko dezue mapa horretan denetarik agertzen dela. Errekak agertzen dira, etxeak agertzen dira, eta izen pila agertzen da. Baina zoom txiki bat egingo bagenu, zer da ikusten dana benetan? Bueno, urrengo irudi horretan, azaltzen zaizuena da, erreka bat eta izen asko. Arreta jarrita, mapako izen horiek guztiak, borobilduak agertzen dian izen horiek guztiak, konturatuko gara landareak direla. Zergaitik, Maximo Sagarzazuk, mapa horretan landareak jarriko lituzke. Zergatik jarriko zituen barkatu. Garbi daguna da, Maximok ahozko ondarearen bitartez, etxeko transmisioaren bitartez, jaso zuela ezagutza hori. Alegia, bere herrian bertan, naturatik jaso zitzazkeen baliabide horiek nundik jaso zitzaken. Eta berak egin zuena da buruan zaukan guzti hori marraztu. Naturak ematzen zizkion baliabide guztiak marraztu zituen mapa batean. Eta galdera bat botatzen dut airera. Guk gure herriko mapa bat marraztu beharko bagenu, ze mapa aterako litzaiguke? Marraztuko algenituzke landareak, marraztuko algenituzke bertako basoak, ekosistemak, errekak eta bar? Ez, zergaitikan egiten du Maximok hau. Berak buruan zaukana oso garbi zuelako gure pirraitonak, gure aitonak eta gure aitak kasu honetan horra zalako, edo baserri ingurua bere amonak eta amak jasotze zuten landare eta baliabide guztiak buruan zitun, eta irutzen zaion garrantzitsua zala bere ondorengoei hori ere jakinaraztea. Maximo Sagarzazuk oso garbi zaukan, naturatik zerbitzu batzuk jasotzen zitula. Eta hoie guztiak ezagutzen zitun, zergatik naturarekin kontaktua eguneroko zualako. Guk ordea eguneroko kontaktu hori galdu egin dugu. Ikusi besterik ez dago, aipatzen ditun ote beltza eta ote zuria, alegia ez du otea ezagutzen, baizik eta ote desberdinak ezagutzen ditu. Edo aipatzen du otaskarako ote beltza, alegia, barkatu, ote zuria. Ote zuria otaskarako erabiltzeko azana. Hau da, ja, azten gara nabardura txikiekin. Maialen Lujanbiok aipatzen zuen pertsona horiek ingurumena luparekin begiratzen zuten pertsonak ziala. Eta arrazoia zaukan, pertsona hauek zelai batean ez dute belarra bakarrik ikusten. Pertsona hauek zelai batean landare asko ikusten dituzte. Eta hori izango litzateke natura ezagutza. Lortu dana transmisioaren bitartez, baino
kontaktu zuzenaren bitartez ere. Eta natura ezagutza daukan pertsona horrek badaki ingurumenak eta biodibertsitateak kasu honetan zerbitzu ekosistemiko batzuk ematen dituela. Beraz, hasi gara pixkanaka hitzaldian zehar barneratzen eta ikusiko zenuten kontzeptu desberdinak atera zaizkigula. Atera zaizkigu esate bateako zerbitzu ekosistemikoak, atera zaizkigu pandemia, fauna, flora, biodibertsitatea, euskera zeharka bada ere aipatu dugu, bai? Baina guzti horien artean bada beste kontzeptu bat edo beste puntu bat hemendik aurrera jorratuko duguna eta saiatuko dena hori sakontzen. Irutzen zaigulako gutxi ematen zaiola garrantzia eta garrantzitsua dela biodibertsitatea bezalako kontzeptuak gizartean barneratzeko. Zeri buruz ari naiz hitz egiten? Naturaren ezagutzari buruz. Zein da gure naturaren ezagutza? Hori da hitzaldian zehar hemendik aurrera aztertuko duguna. Aurreneko galdera egin beharko genukeena da zein da gure naturaren ezagutza jakiteko, zein zen naturaren ezagutza euskal gizartean duela hamarkada batzuk, duela belaunaldi batzuk. Zoritxarrez, ikerketa zientifikoak eta bar azken hamarkadetan gehiago egin dira. Askotan gertatzen da zerbait galtzen dijoanean, orduan eta ikerketa gehiago egiten diara. Zoritxarrez Euskal Herrian gure aurreko belaunaldien ezagutzari buruzko ikerketa gutxi daude eginak, bai? Baina lehenu esan dizuet ikerketak bakarrik ez, esperientziak eta datu desberdinak ekarriko genitula hitzaldi honetara. Eta bertan ikusi dezakezue burbunak eta etxaiak proiektua egin genunean, bertan bilketa bat egin genuen, eta handik hartutako datu batzuk, naiz eta lagin gutxi izan, erreferentzi moduan edo balioko digutenak. Bai? Hernani inguruan, 60 eta 80 urte arteko 10 pertsonari egindako elkarrizketetan, landarei buruzko elkarrizketetan, bataz beste 68 landare izendatzeko gaitasuna izan zuten. Landare ez zuhaitz eta zuhaixka, baizik eta soilik landare. Pentsa, 70 landare inguru ezagutzeko gaitasuna zutela pertsona horiek. Zenbat izango ginateke gu gaur egun identifikatzeko? Pixka bat, hausnartzeko galdera. Ze garrantzi dauka horrek, orain ikusiko dugu. Alegia, ezagutza erreferentzi moduan hor daukazue, bai? Eta ikerketek diote, bai? Ikerketa internazionalek, ezagutza azken hamarkadetan asko jetxi dela, mugatu egin dela, bai? Baina zergaitik jetxi da ezagutza hori? Bi galdera antzungo ditugu. Bat, zergaitik jetxi da ezagutza hori? Eta bi, zein da egun Euskal Herriko egoera? Zein da Euskal Herrian egun daukagun ezagutza? Goazen aurreneko galderari erantzutea. Zein zergaitik jetxi da ezagutza? Lehen aipatu dut, eta naturaren kontaktua hori kontzeptu bezala atera da, bai? Irudi honetan ikusiko duzue, batetik ortofoto zahar bat dagoela, bertan Txingudiko badia dago, eskuinaldean Hendaia aurkituko duzue, eta ezkerraldean Hondarribi eta Jaizkibelera dijoan Magala. Duela hamarkada batzuk hori izango zen gutxi gora bera ikusiko genuken irudia. Orain pixkanaka gainean joango zaizuena azkeneko ortofotoa edo argazkia ere bai izango litzateke. Horrela esan da, agian ez da inbeste nabaritzen, baino kolore hori ikusten dana da aldatu ez den eremua, eremu urbanoa izango litzatekena. Goazen ikustea azkeneko hamarkadetan zer pasadan, kasu honetan Hondarribin, baina Euskal Herriko herri askoren antzeko eredua izango litzateke. Urdinez, azaltzen joango dira, Hondarribia bera nola hasi den herri moduan. Hau da, eremu urbanoa zenbat hasi den. Egun eremu urbanoa dagoen tokian, leno, soroak, baso txikiak, esiak, esibiziak, eta abar zeuden. Alegia,
Naiz eta eremu urbano batean jaio, natura oso gertu zegoen. Egun ordea eremu urbanoa horrenbeste hasi da, natura dagoeneko pixkat aldenduago daukagu. Egunerokoan naturarekin kontaktua edukitzea zailagoa zaigu. Baino, norbaitek pentsa dezake, Euskal Herrian jende asko dago, ez dana bizi eremu urbanoan, landa eremuan bizi dena. Pertsona horrek ezagutza handiagoa edukiko du? Edo nolako izango da pertsona horren ezagutza maila? Urbanoa izango da pertsona hori? Eta hemen sartuko ginateke ja beste adar batean. Alegia, ez da soilik aldatu dala eremu urbanoa zabaltzen jondala, bai? Gizartea bera ere aldatu eginda. Gizartea askoz urbanoagoa da. Egun baserrian bizi denak ere askotan oso kontaktu gutxi dauka naturarekin. Bere bizia eremu urbanoan egiten dulako. Eta gizarte mailan ere, bai, internetarekin, sareekin eta bar, dagoeneko gure aisialdia, gure ordu asko etxe barruan igarote ditugu. Bai? Duela markada batzuk zer pasako zen? Bueno, baserrietan bizi zenean jendea tudi gabe kontaktua naturarekin egunerokoa izango zen, lana bera ere naturan izango zen. Asko zerrexagoa izango zen behaketak egitea, animalienak, landareenak, baina badago beste kontzeptu bat askotan ez dana kontuan edukitzen. Eta da, etxe berdinean hiru belaunaldi egoten zirela bizitzen. Amona, ama, alaba. Bai? Orduan, zer pasatzen zen? Amonak eta aitonak zekiten ezagutza hori, belaunaldi bakarra ez, bi belaunaldietan joaten zala etxe berean. Eta hori bakarrik ez, ahozko ondarearen eta transmisio hori gertatzen zen, naturarekin eguneroko kontaktuan zegoen pertsonetan. Alegia, ikusi egiten zuten eta jaso gainera. Bale? Gaur egun ordea gauzak asko aldatu dira. Natura zerbaitekin lotzen badugu, aisialdiarekin da, gehien bat. Datuak ikusiko bagenitu, 2018ko baude datu batzuk, bai? Hemen daukazue, kasu honetan, Estatu Espainiarreko datuak dira, Euskal Herri mailakoak ez ditut lortu. 15-34 urte arteko pertsonen artean, aisialdian nun pasatzen dute denbora gehien? Eta ingurumenean zenbat pasatzen dute? 65%ak telebista ikusten, edo gaur egun ja esango nuke pantailei begira, ez? Igarutzen duela, ez dakit nik altuagoa ez litzateken izango pantailak sartuko bagenitu. Eta gero ingurumenarekin loturikoa izango litzateke salir al campo aipatzen duna, ez? Hau da, irteerak egitea, ez duna zergaitik izan behar ingurumenarekin gozatzea, baizik eta piknik txiki bat egin eta han zaude. 93%ak gutxi gora bera esaten du. Egia da ere gaur egun gero eta gehiago egiten dela kirola ingurumenean. Baina kirola egitea eta behaketak egitea biak batera oso zaila da. Alegia, gizartea aldatzen joan da, gure bizimodua aldatzen joan da, naturarekin kontaktua gero eta urrutiago daukagu, eta gaur egun aisialdia da naturarekin lotzen gaituena. Horrek esan nahi du, eguneroko kontaktua galtzen joan garaera, bai? Eta horri lotuta, jarriko izuet, Telesforo Aranzadik bota zuen esaldi bat, bai? Bertan jarri izuet, aipatu zuen hizkuntzan, baina euskeraz esan da, gutxi gora beta litzateke, begiek ez dute ikusten, begiratzen dutena baino. Eta soilik begiratzen dute, ezagutzen dutena. Alegia, gu zelai batera joaten bagera, gure begiek begiratuko dute dagoeneko ezagutzen dutena. Ez badugu ezer ezagutzen, zelai horretan belarra baino ez dute ikusiko. Landare batzuk ezagutzen baditugu, seguruna begiek hori ikusiko dute. Baina aipatzen zuen, bigarren esaldi bat oso garbia dana ere, esaten du, kontuan izan behar dugu, begiek ez badute aurkitzen bilatzen dutena, ez dagoela sinisten dutela. Zer esan nahi dugu honekin? Ba,
ezagutzen ez dugun landare hori ez dugu ikusiko, eta ikusten ez dugunez pentsatuko dugu ez dela existitzen. Orduan, ezagutza horrek ze garrantzi dauka? Ba, zenbateraino pentsa dezakegula zerbait ez dela existitzen guk ezagutzen ez dugulako. Baino, hau ez da Euskal Herri mailako prozesu bat bakarrik. Nazioartean ikerketa asko eginda, gizartea orokorrean mundu mailan esango nuke urbanoagoa da bihurtzen, eta ikerketa asko egin dira horren inguruan, ezagutzaren inguruan. Anekdota moduan 2002ko ikerketa bat dago. 2002ko ikerketa horretan esaten zutena da, Erresuma Batuko lehen hezkuntzako ikasleek Pokemon pertsonaia gehiago ezagutzen zituztela, bertako animaliak baino eta landareak baino. Bai? Hasiko bagina zenbat futbol jokalari ezagutzen dituzten eta zenbat landare eta animali, ea nun egongo zan jakin nahiko nuke. Urte berean, 2002an Suitzan 6.000 gazteri erintzizaien galdetegi antzeko bat. Eta galdetegi horretan bataz beste 6 animalia baino ez zituzten izendatzen ingurukoak. Eta Costa Rican ikasle gehiago ezagutzen dituzte kanpoko landareak bertakoak baino. Hori kanpora begira, baina gurean ze pasatzen da gurean? Bueno, zuetako askok ezagutuko duzue dagoeneko Argian atera genituen 2 erreportaje, bata animalien ezagutzari lotutakoa eta bestea landaren ezagutzari lotutakoa. Aurrena faunari lotutakoari helduko diogu, bertan ikerketa baten ondorioak aurkezten genituen, eta ikerketa horretan egin genuena da Euskal Herriko 1000 ikasle, hau da 1000 ikasleko lagina hartu, eta Euskal Herriko Unibertsitateko eta Arantzadiko ikerlarion artean ikusi genuena da zenbatekoa da ezagutza Euskal Herrian 12 urteko ikasleen artean. Zer ondorio atera zian ikerketa horretatik? Bueno, hasteko Euskal Herrian hiriburuetako ikasleek sabanako eta oian tropikaleko animalia gehiago ezagutzen dituztela bertakoak baino. Ondorio gehiago, alegia esan duguna, kanpokoak gehiago ezagutzen dituzte bertakoak baino. Baina hori bakarrik ez, bertakoak baino gehiago ezagutzen dituzte kanpokoak, baino bertakoak oso gutxi ezagutzen dituzte. Kuriositate moduan, aipatuko bagenitu zeintzuk dauden ranking horretan goiko maila horietan, lehoia eta tigrea agertzen dira. Oso garbi dagoena da gaur egun garai batean ahozko transmisioaren bidez egiten zen lanketa hori, dokumentalen bidez, ipuinen bidez, liburuen bidez eta abar egiten dela. Bai? Alegia, Costa Ricako ikerketarek esaten zuen bezala, Euskal Herri mailan ere kanpokoak gehiago ezagutzen ditugu bertakoak baino. Hoien artean gainera zeintzuk daude? Elefantea, marrazoa, krokodiloa, eta gureen artean basurdea, hartza, azeria eta arranoa lirateke. Guztiek badaukate perfil antzeko bat, asko ugaztunak dira, horietako batzuk badaukate indartsu, fama, edo eta badaukate ere arriskutsu fama, hau da, animali simbolikoak diala esango genuke. Ez dira animali batzuk ikasiak ikusi ditugulako, naturarekin kontaktua eduki dugulako, baizik eta jaso ditugulako beste bide batetik. Bertakoen barruan, autoktonoen barruan, otsoa eta hartza. Desagertzeko zorian dauden bi espezie, aurreneko biak ezagutzen ditugunak. Bai? Hori, ikusiko dugu, ugaztunei, batez ere ugaztunak agertzen dira, ugaztunei dagoerkielarik, baina ze pasatzen da artropodoekin? Ze pasatzen da intsektuekin? Oso kuriosoa da, izendatzen diren espezien 1973a ugaztunak dialako. Hegaztiak 1909, narrastiak 1908 aipatzen dituzte ikasle horiek. Arrainak 1905. Eta intsektuak, barkatu, artropodoak, ornogabeak 1903 baino ez. Ordea, ikusiko bagenu,
zeintzuk emate dizkiguten zerbitzu ekosistemiko horietan adibidez polinizazioa, nola sortuko zaizkigu sagarrak sagarrondoan, ez bagenituzke intsektuak edukiko. Horiek, hainbeste garrantzi daukaten horiek gure ekosistemetan, 103%-a baino ez dira aipatzen. Baina horrek ez du faunan bakarrik eragiten, ezagutza horrek. Ekosistemetan ere eragiten du. Esan dugun bezala, sabana eta oian tropikalak askoz gehiago ezagutzen dira, baso epeleko animaliak baino. Hau da, kanpoko ekosistemak gehiago ezagutzen ditugu ingurukoak baino. Eta landareetan, ze gertatzen da landareetan, erreportajean ere, argiako erreportajean, eta lotura ere bertan daukazue beran, aipatzen genuna da, landareekin, animaliekin dagoeneko ezagutza gutxi, baldin badago, landareekin, landare itxutasuna dagoela. Hau, mundu mailako ikerketek aipatzen duten egoera bat da, beste herrialdeetan ere gertatzen dena, alegia, fauna gutxi ezagutzen dugu, baina landareak ikusi ere ez ditugu egiten. Honen barruan, anekdota moduan, ikerketa bat egin zen ere Bilbo eta Gernikako ikasle eta irakasleekin, bai? Bertan Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariek parte hartu zuten. Esaten nuen, kuriosidade moduan, badagola Gernikako ikasleek, eskatzen zaienean aipatzeko hiru zuhaitz, hiru arbola espezie, gehien aipatzen zutena aritza zen. Baina gero, argazkiak ematen zitzaizkienean identifikatzeko, erdiak baino etzun ezagutzen aritza. Zergatik izan daiteke hori? Gernikako arbola deno dakigu zer dan. Hau da, Gernikan oso entzuna zaukaten aritza simbolo bezala, baino etzian kapazak aritza gero identifikatzeko. Kontrakoa, zeintzuk identifikatzen zituzten, aritza baino asko hobeto, pinua eta eukaliptoa. Eta hori da, gure inguruan daukagun errealitate bat, eta hori da barneratzen zihoaztena. Nolako gizartean bizi gara gaur egun? Ikusi duzuen bezala ezagutza beruntz doa, ikerketek hala esaten dute, esango genuke, eta honetan ikerketarik ez dago demostratzeko, baino sentsibilizazio maila igotzen joan dela gizarte moduan. Plataformak, herri mugimenduak, gero eta gehiago dira ingurumenaren aldekoak. Baino ezagutza jetxi eginda. Sentsibilizazioa igo eta ezagutza jesteak baditu bere gauza honak sensibilizazio aldetik, baina ezagutza jaisteak ere kalte handiak eragin ditzake hartzen dian erabaki batzuetan. Gure inguruko biodibertsitatea osatzen duten fauna, flora eta ekosistemak ez ditugu ezagutzen, nahiz eta sensibilizazioa altuagoa izan. Horrek ze ondorio ekarriko dizkigu. Batetik, bertako espeziak ez dira existitzen guretzako, ez ditugu ezagutzen. Espezie asko ez dira ezagutzen, ez dira existitzen gizartearentzako. Horrek egiten duena da gutxiago baloratzea. Alegia, oraintxe bertan, hartza zuria, klima aldaketaren gaiarekin, lehen aipatu duguna, horren beste azaltzen den hartza zuria, eta desagertzeko dagoela aipatzen badugu, gizarteak eduki dezaken jarrera horren alde egiteko asko handiagoa izan daiteke Euskal Herrian desagertzeko zorian dagoen espezie ez simboliko baten alde egiteko baino. Zergatik ezagutzen dulako eta bertakoa ez dulako ezagutzen. Nahiz eta biak desagertzeko zorian egon. Eta horrek egiten duna ez ezagutza horrek hori baldintzatzen du. Kontserbazioan eragina eduki dezake. Bertako espezien aldeko neurriak hartzeko beharrik ez dugu ikusten, nola ba, ez ditugu ezagutzen bertako espeziak? Kanpoko espezie simboliko eta handien aldeko diru inbertsioak atera daitezke Euskal Herri mailan,
eta ordea bertakoen aldeko diru inbertsioak pribatuak izan edo zailagoak dira lortzen. Gizarteak badauka adar bat humanismora aidana jotzen. Alegia, irudian ikusten duzuen bezala, tigre bat, emakume bat, tigre bat, tigrea emakumea besarkatzen, edo espezie simboliko horiek hain ederrak zaizkigunak argazki bihurtzen, eta animali horiek besarkatu eta humanismora jotzen, horrek askotan ez digu mesede egiten, konserbaziorako eta biodibertsitatearen etorkizunera begira. Ordea, goazen ikuste ikerketek zer esaten duten ezagutzari buruz. Hemen ikerketa bat anfibioen inguruan. Bai, Esloveniako ikerketa bat da, Alemania eta Estonian ere antzeko ikerketak egin dira. Ezagutze dituzue gehienok anfibioak, igelak eta apoak eta arrabioak, fama oso honik ez dute izan, bai, gizartean. Baina ikerketa honek dioenaren arabera fama horri buelta eman daiteke. Nola? Ezagutzaren bidez. Ezagutzarekin lanketa bat egiten denean, ezagutza horren aldeko lanketa bat egiten denean, espeziekiko tolerantzia eta jarrerak aldatu daitezke. Eta hori da ikerketa honetan aipatzen dena. Hori bakarrik ez. Merezi aldu natura ezagutzan inbertitzeak, ikerketa ezberdinak aurkezte izkizu agor, baina gehiago ere badaude, bai? Ikerketek esaten dutenaren arabera, ezagutza handitzeak organismoekiko interesa pizten du. Eta, ze gehiago ekartzen du ezagutzak? Ba, biodibertsitatea, ingurumen arazoak eta jasangarritasuna hobeto ulertzea. Abstrakzio horretatik, pixkanaka-pixkanaka gure inguruko errealitatea gerturatzen dugu kontzeptu horiek hain zailak egiten zaizkigunak. Ezagutza eta hezkuntza lotuko bagenitu, ikusiko genuke espeziak identifikatzen jakitzeak edo ezagutza horrek laguntzen duela biodibertsitatea bezalako kontzeptu abstrakto eta garrantzitsu bat ulertzen. Eta ikerketa ezberdinek esate duten moduan, biodibertsitatea iraunkortasunerako eta jasangarritasunerako oinarria da. Beraz, hori bakarrik ez, ezagutzak interesa pizten du. Gero eta gehiago ezagutu, orduan eta interes gehiago edukiko dugu. Orduan, ingurumenaren kontserbazioan eta babesean ere eragina izango du. Ingurumen ezagutzaren bidean, ba, garrantzitsua izango litzateke, ezagutzak duen garrantzia, azpimarratzea, eta gure inguruko arazo egoerak, baliabideak, eta daukagun ondarea ezagutaraztea. Bai, kontuan izan behar dugu maila internazionaleko, nazioarteko mailako arazo egoera asko ezagutzen ditugula, Amazonaseko basoa, edota plastikoen kutsadura, beti ere bertako inguruko lanketa egingo bazan, bertako arazoekin, maila internazionaleko arazo horiek ulertzeko asko zerrexagoa litzateke. Urruti dagoena, urruti dagoelako, eta abstraktuagoa egiten zaigulako ez dugulako ikusten. Ordea, kontrakoa, bertakoa, inguruko adibideekin ezagutza lantzen denean, mundu mailako arazo horiek forma hartzen dute, errealitatea gerturatzen dira. Zer egin dezakegu etxean? Bueno, ba, kontaktua aldanean indartu naturarekin. Bilaketa, zuzeneko behaketa, esperimentazioa bultzatu askotan hitz egiten duguna, bai? Ingurumenaren kultura sustatu. Horrek zer esan nahi du? Denok hasi behar dugula orain bertako espeziak buruz ikasten inundik inoa. Izan dadila ezagutza hori lortzen dela jolasaren bidez, behaketaren bidez eta sustatzen degulako. Gizartea aldatzen joan da eta evoluzio bat darama, baina evoluzio horretan dena galdua dagon diskurso hori baino askoz indartsuagoa da ingurumenarekiko aldaketa bat sustatu beharrean. Eta diskurso horretan asko daukagu gizarteak laguntzea.
ingurumena gerturatzea da intentzioa, eta ezagutza handitzeko tresnak eman egin behar dira. Interesa sustatu behar da, eta tresnak eman oinarrizko kontzeptuak ulertzeko, lehen esandakoa. Ez da buruz ikastea animalia, baizik eta tresnak ematea, pixkanaka horiek ezagutzeko. Eta horretarako, karo, zer egin behar da? Bueno, aukera asko daude. Batetik, asko esate dutena, ikerketa, natura eta hezkuntzako ikerketak sustatu behar dira. Oso ondo, eta garbi dago hori egin behar dela. Biodibertsitatearen kontserbaziorako ikerketak ezinbestekoak dialako. Dibulgazioa, irteerak, publikazioak, liburuak, garrantzitsua da. Ingurumen proiektuak, eskoletan, herrietan, formakuntza, dudik ez da. Baina badia beste gauza bat, badago beste gauza bat, Euskal Herri mailan eta gure hizkuntzan asko ez dagona, eta hori dira baliabideak. Ingelesez, erderaz, baliabide asko gero eta gehiago daude ingurumenaren mailakoak. Euskal Herrian gutxi batzuk baditugu, argiak berak ateratako xapoketan kartajokoa esate baterako, horiek jolasean erabiliz pixkanaka sustatuko bagenitu, ezagutza ere pixkanaka handitzen joango ginateke. Eta lehen esan dugun bezala, ezagutzak biodibertsitatearekin, iraunkortasunarekin eta gure gizartearekin lotura bete-betean du. Beraz, COVID garaia da, baina bada garaia ingurumenari heltzeko. Eskerrik asko.